Bueno, lehenik eta behin, mila esker, onaino hurbiltzeagatik. Esan, gaurko prentsaurrekoaren helburua dela, bueno, lehengo eguneko operazio eta atxiloketa horien irakurketa pausatuago bat egitea, behin informazio guztia eskuartean dugula. Eta zentzu horretan, beste zer baino lehen, salatu nahi duguna da, hemen auzi politiko berri bat eraikitzen ari direla, preso politikoei egiten zaizkien harrerak edo ongietorriak aitzakitzat hartuta. Nirekin batera dira gaurkoan Oihana San Vicente, Antton Lopez Ruiz, Haimar Altuna, Kai Saez de Egilaz, Oihana Garmendia eta Pipe San Epifanio. Guztiak ere Sortuko kideak, antolakunde honetako kideak, eta guztiak ere, esan berri dudan, salatu berri dudan, eraikitzen ari diren auzi politiko berri horren jopuntuan daudenak. Bestalde, auzi politiko berri hau, eraso berri hau, gehitzen zaio, edo gehitu beharra dago, astelehen honetan, astekoa den, 13/13 delako auziaren epaiketari. Azken batean, biak ere direlako auzi politikoak, biek ere dituztelako oinarrian, jarduera politiko berdinak edo antzekoak, gero, esango dudan bezala, jarduera politiko, zilegi eta legalak. 5 ideia nabarmendu nahi ditugu. Auzi horren, operazio berri honen balorazioari eta salaketari dagokionez. Lehena, nor dago auzi berri honen atzean eta zein da bere helburua. Hemen jakingarria da, oraindik orain ez dagoela auto judizial bakar bat ere. 3 operazio izan dira orain arte, esan bezala presoei egiten zaizkien harrerak aitzakia hartuta, eta 3 horietan bulkada etorri da Guardia Zibilaren eta Audientzia Nazionalaren fiskaltzaren eskutik. Baina esan bezala, gaur da eguna, oraindik ere, auto judizial bakar bat ere ez dagoena. 2, zein testu ingurutan gertatzen ari da hau guztia. Hau guztia gertatzen ari da, eta esan bezala auzi politiko berri honen eraikuntza gertatzen ari da, noiz eta hamarkada luzeak eta gero, behar baino askoz beranduago bada ere, eta behar baino askoz ere motelago bada ere, urratsak egiten ari diren, espetxe politikaren normalizazioaren bidean. Testu inguru horretan gertatuko da, datorren asteleneko epaiketa, eta testu inguru horretan gertatzen ari da salatu berri duan hau. Auzi politiko berri baten eraikuntza. Beraz, horrek guretzako garbi erakusten du, garbi adierazten du, beste behin ere, Espainiar estatuko, estatu sakona deitzen dugun hori, Espainiar estatuan botere faktikoak, Espainiar estatuaren estoldak, beren esku dagoen guztia egiten ari direla, eta egiten jarraituko dutela, herri honetan, bakearen eta elkarbizitza demokratikoaren bidean, ezein urrats eman dadin galarazteko. 5 ideia, lehen ere esan dut, auzi politiko honetan, baita astelenean astekoa den epaiketa horretan, jarduera politiko zilegi eta legalak dira, kriminalizatu nahi direnak. Zilegi eta legalak, behin baino gehiagotan Audientzia Nazionalak berak, hala adierazi duelako, ez? Preso politikoei egindako harrerak, presoei emandako asistentzialana, azken batean, preso politikoen eta haien seniden eskubideen defentsa. Guk galdera bat luzatzen dugu, zergatik jartzen da fokua, ez? Preso politikoen harreretan, zergatik saiatzen dira behin eta berriro, gai hori mai gaineratzen. Gure ustez bi arrazoi nagusirengatik. Lehena da, ezkutatzea edo ezkutatu nahi izatea, preso politiko horiei hamarkadetan zehar, eta baita oraindik ere, salbuespenezko espetxe politika bat aplikatu zaiela, aplikatzen zaiela. Baina 2. arrazoia, are garrantzitsuagoa honakoa da. Eta da, ezkutatu nahi dela estatuaren biolentziaren impunitatea. Estatuaren biolentziaren arduradunen erabateko impunitatea. Zeren eta preso politikoen harreraz edo ongietorriez hitz egiten baldin bada, da preso egon direlako, preso daudelako. Alegia, beren nolabait, erantzukizunengatik ordaindu dutelako. Galdera da, zenbat ordaindu dute estatuaren biolentziaren arduradunek? Zenbat ordaindu dute gerra zikinaren kriminalek edo torturatzaileek? Zenbat horien arduradun politikoek? Nik esango dizuet, zero. Zero. Beraz, hemen arazoa, hemen afera, ez dira preso politikoen harrera edo ongietorri ekitaldi horiek. Hemen afera da, arazoa da, estatu biolentziaren impunitatea, estatu biolentzia horren arduradunen erabateko impunitatea. Hirugarren ideia, auzi politiko honen erantzukizuna, operazio politiko judizial berri honen erantzukizuna, ez da bakarrik Audientzia Nazionalarena edo Guardia Zibilarena, ez. Ardura daukate ere horretan, lehengo uneko atxiloketetan, eta esan bezala horien guztien ostean, ez, eraikitzen ari diren auzi politiko honetan, erantzukizuna daukate, ardura daukate, egunak joan egunak etorri, preso politikoen harrera horiek kriminalizatu dituztenek, eta kriminalizatzen dituztenek. Presoen asistentzia eta presoen eskubideen defensa kriminalizatzen duten horiek guztiek. Horregatik dei egin nahi diegu beste behin ere, ez dezaten elikatu bakearen etsaien agenda. Ez ditzatela nolabaite baldintzak sortu edo baldintzak erein. Ostean, lehengo egunekoaren moduko atxiloketak gerta daitezen, edo horren ostean salatzen ari garenaren moduko auzi politikoak eraiki daitezen. Utz diezaiotela kolaboratzeari, esan bezala bakearen etsaiekin. Laugarren ideia, ETAren biolentzia desagertu zen, aspaldi desagertu ere. Baina hemen konstatatzen dugu, eta salatu behar dugu, Aieteko konferentziatik 10 urtera, Espainiar estatuak jarraitzen duela auzi politikoak eraikitzen. Jarraitzen duela Guardia Zibila edo Polizia Nazionala bidaltzen euskal herritarrak, independentista euskaldunak atxilotzera eta jazartzera. Guk galdetzen dugu, ETAren biolentzia desagertu zen, bai, baina noiz desagertu behar da, noiz desagertuko da estatuaren biolentzia gure bizitzetatik. Noiz desagertuko dira auzi politikoak, Audientzia Nazionala, Guardia Zibila gure bizitzetatik. Bada garaia, estatu espainolak ere, garaian ETAk egin zuen hori egin dezan. Alegia, bere biolentzia politikoa, ekuazio politikotik behin eta betiko erretira dezan. Bada garaia, estatu espainolak, auzi politikoa den honi, gatazka politikoa den honi, aterabide politiko, eta demokratiko bat emateko autua egin dezan. Bosgarren eta azken ideia. Euskal gizarteak, herri honek, erabaki bat hartua du, aspaldi hartua ere. Eta da bakean bizitzekoa. Da elkar bizitza, benetan demokratiko bat eraikitzekoa. Eta ez du onartuko inork, halako eskenatoki hori zapuzterik. Ez du onartuko inork, Espainiar estatuak, herri hau atzera itzularazterik. Askatasuna eta bakea nahi dituelako. Eta bide horretan determinatuta dagoelako. Zentzu horretan, guk dei egin nahi diogu gizarte horri, gure herriari, ez dezan etxi bide horretan. Ez daukagulako zalantzarik, herri honek lortuko dituela bakea eta askatasuna. Horretarako besteak beste, orain arte bezala, funtsezkoak dira eta gertatuko dira mobilizazioa, eta zentzu horretan dei egiten diogu herritar orori parte hartzea larunbatean ospatuko diren bi mobilizazioetan. Bata Bilbon eta bestea Donostian. Esan dudan 13/13 auzi horren epaiketaren hasiera salatzeko, errepresioa behingoz amai dadin exigitzeko, baina bereziki exigitzeko, esan bezala, gatazka politikoari aterabide justu, politiko eta demokratiko bat eman dakion.